errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Nori kasuak, nor eta nor kasuek bezala, aditzean eragin zuzena dauka. Hau da, nori kasua erabili ezkero aditza aldatu egiten da. Ikus dezagun. Jonek liburua eraman du. Nori kasua sartu nahi badugu, esaterako lagunari, aditza aldatu egin behar dugu. Jonek liburua eraman dio lagunari. Nori kasua ri markaren bitartez gauzatzen da. Mugagabea bada, hitza artikuluri gabe doa. Makina bat gizoni erori zaio. Ardi askori ipini diote. Hainbat neskari entzun diot. Mugatu singularra, hitzaren berezko artikuluari ri marka erantziz eratzen da. Gizonari eman dio. Ardiari ilea moztu diozu. Neskari gustatzen zaio. Mugatu plurala osatzeko, singularreko A artikulua E bilakatuko dugu, eta ari I marka erantziko diogu. Gizonei arraina ipini diete. Ardiei belarra eman diete. Neskei okela jarri diete. Nori kasuko galdetzaileak hauexek dira. Nori, nortzuei, zeri, zeini, zeintzuei, zenbati. Jarraian, erakusleak nori kasuan ikusiko ditugu. Oni, horri, ari, hauei, horiei, haiei. Eta bukatzeko, pertsona izen ordeak nori kasuan. Niri, iri, ari, guri, zuri, zuei, haiei. Jarraian adibidea dator. Ea bada. Hori izan da dena. Zerbait galdetu nahi badidazue, gustuan ez erantzungo dizuet. Dena dela, txostenean daukazue nire telefono zenbakia. Azkenean bukatu da. Niri ez zait oso luzea egin. Zuri, Mikel? Niri ere ez. Aurkezpen egoki eruditu zait? Bai, niri ere bai. Urduri xamar, hasi da baina. Oso seguru bukatu. Enpresa buruei, ziurtasuna gustatzen zaie. Jakina, inbertitzeko eskatzen diegu, beraz, segurtasuna eskaini behar diegu. Hori logikoa da. Ea zorterik daukagun, eta lan mordoa eskaintzen digun enpresa bururen batek. Batek, edo bik, edo iruk, edo denek. Bai, bai, bai. Jotanago, entzun alduzue, zer iruditu zaizue? Gure aurkezpena oso ona iruditu zaigu, bikaina. Nerea? Oiane, zuri esker lan pila bat izango dugu. Baina orain goazen hemendik zerbait edatera, egarri naiz? Bai, mesedez, goazen hemendik, ni ere egarri naiz. Itxeron, deituko diot Patxiri, esango diot bazkari hon bat prestatzeko. Oso ideia ona, saiozu otarrainskak prestatzeko. Enpresa buruei, ziurtasuna gustatzen zaie. Gure aurkezpena oso ona iruditu zaigu. Inbertitzeko eskatzen diegu.